indarrak. Oso bai. Gaur hartu txik. Bolívarrak inantatzen da, eta jairik eskurai normalmente terrela. Eta guanatik zutatea dituen beregaranik egitea egin izan behar. Hemen garrantzitsua, ikusiko ditu egitera eta egitea mantenik behar delako egin eta igualidea eta gantatzen igualidea. Eta azkeneko zein izan du, beti bezala eta Leire?
Proszę bardzo.